Urola Kostako Udal Elkarteko enpresa sustapen zerbitzuaren helburu nagusia, enpresa ideia berriak abian jartzen laguntzea da. Negozio berri bat sortu aurretik gauza asko hartu behar dira kontuan. Buruan dugun ideia hori jarduera errentagarria izan dadin. Horretarako informazio eta aholkularitza eskaintzeaz gain, enpresa txikiak eta autonomoen enpresak kudeatzeko ikastaroa antolatu dute. Langabezian dauden eta enpresa abian jarri nahi duten pertsonei zuzendua dago. Hasiera data ekainaren 1 izango da eta ikasturte honen amaiera ekainak 18an izango du. Ordutegian goizeko 9:30 eguardiko ordu 1:30 eta Urola Kostako Udal Elkarteko egoitzan emango da ikastaroa. Oso baliagarria da enpresa martxan jartzeko asmoa dutenentzat eta gainera Eusko Jaurlaritzak enpresa berria sortzen duen pertsonentzako 6.000 euroko dirulaguntza lortzeko baldintzetako bat da ikastaro hau egitea. Azken 5 urteotan 200 enpresa inguru sortu dira Udal Elkarteko enpresa sustapen zerbitzuaren laguntzarekin. Beraz, zergaitik ez zeurea ere. Informazioa eta izen ematea lortu ahal izateko 943-889-0808 telefonora deitu. Eli, enpresa sustapeneko zerbitzuataz arduratzen den emakumezkoarekin hitz egin eta animatu. Ikastaroa doakoa da eta zure enpresa abian jartzeko oso interesgarria.